Debatik etorri zeate, ez da? Bai. Deban, esan dezue, lehenko urtean, 50 urtein ditula, ja, goaz antzerki taldiak. Eta kontatu pixka, nola hasi izan guztia? Bueno, 50 urte, 74an hasi izan hau. 74an, bale? Berroita maika urten. Hori da. Bale. Momentuan gazte elkarteak sortu zuen, sortze zituen ekimen asko euskeran alde, eta pentsatu zuten gaztietan eragiteko adibide hon bat zala antzerkia. Eta hoxe, antzerkian zuzendari bat bilatu zuten, Lukas Doronsoro, eta gero gazte talde batek holaxe sortu zen. Dana debarkuak, zate, debatarrak danak. Bai. Oain bai. Egon da denetik, kanpotikan ere etorri izan da jendia, baina bai. Bai, oza, aldameneko horrietatik, egon dia batzutan, baina orain, justo orain, Guantxe amabilak zaudetenak, amabilak bertakoa zeate. Bale, antzerkitan, pentsatzen eta inbeste urtean, antzeslan mordo bat ingo zen dituztela, ez da? Ez dakit nola kudeatzen dezuen, o lehenoko antzeslanak iten dituzue, urtero antzeslan berrien bat iten dezue, nola da zuen lan egiteko modua? Bueno, asizian ian eta asizan pizkat, antzerki amatarrak, normalian orduan egiten zen antzerki mota, eta zen antzerki klasikoa. Esateko, testo bat hartu, banatu, eta antzestu. Atresoa ere zen dana jartzen zen, eta horrela. Gaur egun, asko aldatu dira gauzak, antzerkian, eta egun momentoetan egiten dugu antzerkia da, gure artian egiten dugu dana. Improvisazioaren bitartez, hortik ateatzen dugu testoa, idazten dugu testoa, eta gero hori antzestu egiten dugu. Eta atresoa ere oso diferentia da. Zuek kudeatzen dezue dana. Zuen artian. Bakoitzak bere eginkizunak edo banatzen duzue, o danon artian egiten dezue dana pixka? Bai, igual baten bat argietan dago zentrauta eta bere aportia taldeari argietan da. Gero, guk ere hori pixka errebindikatzen dugu, antzerkia ez dara bakarriko holtza gainekoa, 1000 gauza daudela egiteko, orduan, herriko idazliei ere laguntza eskatzen diagu. Herrian pilo artista daude, artista plastikoak, orduan, hori, danon arteko zeo zen. Bikain, eta antzerki berriak egiten dituzue urtero? Urtero 2-3 antzerki berri? O bat dakazue arrata horrekin pare bat urte mantentzen zeate, edo nola kudeatzen zuen? Sobre la marcha. Sobre la marcha. Baina bai, normalian, adibidez urte batzutan bai izan da ikastaro bukaerako zehose, orduan urtero bat. Urtero bat, bai. Baina baina adibidez, azken hain genuna 2023an hain genuen, eta orduntikan hori iten gabiltza. Zertan datza, ze antzerki mota da, ze topatuko dugu antzerki, guantxe plazaratzen dezuen antzerki hortan? Deitzen da lotura basatiak, eta ama alaban arteko harremanan ingurukoa. Orduan, daneti dago pixkat. Maitasuna, aserria, daneti dago. Ama alaba baten dauna, danetik. Eta gainera, kantuan, dantzan, antzerkian pixkat. Antzerkia baina igual performance gehiago da, baina... Eta, adibidez, testu asko dakazue, jaskera, dana moldatzen dezue zuek, bai, edo? Bai, azkenian ere ditugun baliabidea ditugunez, adibidez, erropa, hasieratik bukaerara berdinakin gaude. Baina guk sortutakoa da. Eta atretzua ere, minimalismora jotzen dugu orain asko, ez? Igual hori da orain antzerkian. Bai, simpleki jote zeate, eta gehiena da zuen artia hor dut batzen dana. Zenbat irauten dute antzeslan hauek? Nundik noa, nun plazaratzen dituzue? A ber, iraundu, 40 minutu? Bai, 40 minutuko da. 40 minutu, eta plazaratu, herrian normalian? Aldegun toki guztietan. Deitzen badigute superondo, zaila da. Zazan edet, antzerki amaterra orain nik uste eta ari dala pizkat berri zigotzen, horre egon zan tarte bat, profesionala asko sortu zan. Osa, momentu baten goa sortu zanean, amaterra kasi bakarri zeon, antzerki amaterra, Euskal Herri mailan eta euskeraz, eta orduan asko mugitzen zian, eta goazek obra batzuk, igual, 35 aldiz eman zituzten. Bai, gaur egun hori oso zaila da, eta egon da hor paroi bat, profesional asko nola dagoen, normala da, herrietan programatzia ere profesionalak. Orduan, ahi geha gain, Euskal antzerki amaterra, pizkat, indartu nahian, eta zirkuituak egiten zen zaila da, hortan gabiltza. Eta, bueno, nik nahi nuen esan gauza bat, oain
teatro, bueno, antzerkia barkatu egiten degula eta hor euki genuen Erika Olaizola zuzendari bezala, zuzendari edo ikastaroak ematen zituna, eta horrekin asko ikasi genuen. Ondo. Bai, profesional bat egotia da zuen artian, da zuen... Bai, improvisazioa, eta hortik ze atera, eta, bueno, ikastaroetan ere egon gea, eta hortik gabiltza hor pizka bat. Hau gordeinko, hau saldantzako, bai, errevuelto bat iteko, pena mandi, baina ez diren baraik ematen. Lasai. Hemendik hartu, apilloan ebaina batzu, erdika bat hartu, eta nahikoa izango da, bale? Ondo. Eta, adibidez, nun elkarte zeate, nola elkarte zeate, nola dituzen zeitu gola, zaila izatea. Bai, ze hori, baina adibidez, 12 gera, eta esan duguna, oso jende gure artean diferentia, eta normalian agendako oso beteta ukitze ditugunez, bain gaude hilean 2 aldiz elkartzen. Eta elkartzen gen bakoitzen, pare bat orduz. Vale. Eta, orduan 15 egunean behin esarte bateako, ezta? Eta nun elkarte zate, bakazue areto bat, edo nun elkarte zate, ni bestatzen da 50 urtean aldatuko ziala gauzak, ezta? Aldada pilo bat, hasieran gaztien elkartian, herriko txoko desberdinetan egon dagoa zen saiatzen, baina ez dakit ze urtetan, intzuten apustua lokala erosteko. Bai. Eta bain gure... Lokal propioa dakazue? Bai. Hobe. Horreke baita disgusta asken bat izkigu, ze lokal batek diru gasto handixa izaten da, bezintarioko obrak eta... Derramak eta historik eta... Derramak eta bai, eta hor diru asko jute zaigu eta ez dakau. Ez dakazue. Baina, bueno... Moldatzen gero. Pusketa bat aleko atu inberko zue, beste eguna eta norbait ibiltzeko eta baita xoxatzu gatea, o ez dakit. Dakit palekatzeko da hori, baina bai. Eta orduan elkartian da, orduan zuen lokala dakazue, ez da? Bai. Eta orduan elkartea sartezea eta ja lokala zuria dare bai, edo ze? Claro, bai. Arratzaldetan alde zu area jun lagunekin, zo ze hartzea? Ez, a ber. Vale, galdetzen nahi. Holtza bada. Vale. Eta erropa pilo bada, orduan horrekin ina esun guztia egiteko libre. Vale. Ez du gehiorako ematen. Vale. Eta, adibidez elkarte hontan, sartzeko zein bihar dago, jendia ze area juten da, eta nola aldu elkartian ja murgildu? Bueno, eske gu gaude super besuak irekita, osea, ezakit hitzeitia da, eta animatzen baldin bada etortzera, hori, geratzen geranian, probatzera antzerkia, osea, hori ere askotan esaten dugu, herritarrei. Eta alde horretatik ere bai, herriantzat oso positiboa da antzerki talde amateur bat egotia, ze... edo zein egak aukera... Claro, etxala profesionala izan behar, area jun, da goxatu, eta... Ondo pasau. Disfrutau, saiatzen gera hori ez, espazio seguru bat izaten, aske sentitu gaitezkena, eta... Ondo. Ezer gutxi gehiago. Eta adibidez... Bueno, bat ez ere antzerkia itera. Elkarte esaten desunean batzutan... Ja. Konfunditu itunean. Amateu bilera gehiagi daudela, ez da? Eta horre jute zeate... Bueno, bilerak ere badaude, baina... Bai. Osa, lana ere iten dugu, zen gero adibidez antzerki astea urtero programatzen dugu deban, eta horrek lan ematen du, eta, bueno, beste gauza batzuk bai. Baina... Eta zuek moldatzen dezue hori guztia. Bai. Eta noiz izaten da, antzerki aste hori? Beti, urtero maiatza eta ekaina bitartian, 2 astez, saiatzen gara antzerki amaterra programatzen. Esan dugun bezala ez, plaza gutxi eukitze ditu antzerki amaterrak, orduan, saiatzen gara deban, eskaintzen plaza bat, eta guztira, urtero 6-7 obra edo ite ditugu. Bai. Eta nun eskaintzen dira, herriko plazan, edo zuen antzokilan, edo... Gure arazo larriena, deban ez dago antzoki bat. Ja, ez dago antzoki bat. Ez dakagu. Osa, dakagu talde bat, 50 urtein dituna, eta ez dakagu antzokia. Mikatxiz lamar. Orduan, zaila da batzutan, programatzea gauza batzu, zer, claro. Areto txiki bat. Areto oso txikia da. Ja. Egiten dugun aretoa oso txikia da, orduan, bueno. Zailtasun horrekin moldatzen geha. Azkenean, kaleko antzerkia ere... Ekartzen dugu. Kaliak baditzugu. Kaliak oberan. Euria ere, bai, igual. Ondartzan, kalian, hola, inberko zue ezakit. Erreka ondo, no, Bueno, a ver, tokia badago kalian. Hola, nondo edo... Ezin, profesionalak etorri zeate hemen, Zeiten dezuen antzokila eta gero lamana nola moitu bai kastaro batzuk, Txiki, dezue, oso ondo.